COVID-19ak espazio publikoari eta mugikortasunari buruzko hausnarketa egitera behartzen gaitu. Koldo Zubizarreta mundu hartzea ibili da bere bizikletan eta behin etxean, sorterrian, derrigorrezkoa da galdera egitea, ezta? Ea Araba prest dagoen mugikortasun jasangarri eta osasuntsu bat bultzatzeko eta bizikleta erabiltzaile ontzako nire naiz eta ea zer egin beharko genuken. Bueno, faltan botatzen den gauzarik nagusiena izango litzateke, esparru seguruak, ezta? Bizikleta zibilial izateko, hau da, errepide lasaiak edo bidegorri sare antolatu bat, on bat, ezta? Zoritxarrez, oraindik gaur egun jaun eta jabe dira, kale askotan, gure herritan, gure hirietan, autoak, kotxeak. Eta, gure txirrindulariak, gure burua arriskuan ikusten du hor kotxe artean, eta hori aldatu beharko litzateke. Baita ere faltan botatzen dugu toki segurua gure bizikletak uzteko, etxetik gertu, lanetik gertu, eta beste gauza garrantzizko bat izango litzateke formazioa, ezta? Gazte gehiagoz eta gehiago erabiltzen dute bizikleta, eta gazte horiek formatu edo lagundu behar ditugu bere egunerokotasuna ibilbide seguruak egiteko, ez? Gazteizen zerbait egiten da, baina oso azalekoa eta askoz gehiago sakondu beharko litzateke, gerora gazte horiek izango direlako bizikleta erabiltzaileak eta autua hori egiteko bizikletaren alde formatu behar dira gaztetatik. Euskal Herria Bildutik, Amurrio, Gasteiz eta beste hainbatleku 30 hiria izendatzea proposatu dugu. Baita horietako batzuetan supertxadiak sustatzea edo bultzatzea, ezta? Garaia da, aurrera pausoak emateko, gure hiriak espazio publiko atseginagoak izateko eta mugikortasun jasangarritasuna bidean jartzeko, ez? Konfinamendu honetan ikusi dugu, nola aldatu den gure herriak eta gure hiriak. Gustatu zaigu askoz ere soinu gutxio entzutea, kaleetan, kea desagertu da gure hirietan, eta horrek ere ikusten digu nola aldatu daitezkeen zentzu honean gure hiriak, ez? Distantziak mantendu behar ditugun hauetan, ikusten ari gara, ez? Zenbat toki eman diegun kotxeei, errepideei, ez? Errepide zabalak eta oinezkoentzat eta bizikletentzat espazio estuak dauzkagu, ez? Eta guzti hori aldatzen joan behar da derrigor, ez? Eta bide horretan nik uste dut superetxadiak edo autoen abiadura mugak jaistea ere laguntzen dutela Europako hiri askotan egin duten bezala eta ikusi den bezala. COVID-19ak espazio publikoaren eta mugikortasun jasangarriaren garrantzia, balioa agerian utzi du, ezta? Ordua da, oinezkoen alde egiteko, bizikletaren alde egiteko eta garraio publikoaren alde egiteko, garraio edo mugikortasun pribatua alboratuz. Oinezkoentzako lehentasun eremuak sortu behar ditugu, pertsonentzat hiri atseginago bat sortzeko, espaloiak zabalduz edo superetxadiak sustatuz. Bizikleten erabilera sustatzeko, Euskal Herria Bilduk hainbat proposamen egiten ditu. Hala nola bizikleten renobe plana, bidegorrien sare nagusia amaitzea eta finkatzea, bizikletak erosteko laguntzak, edo aparkamentu kopurua handitzea. Euskal Herria Bildun mugikortasun aktibo, osasuntsu eta jasangarri baten alde egiteko prest gaude. Bizikletaren aldeko apustua egiteko prest.